Asteazken honetan zer dago hemen? Zer antolatu duzu beretxegune nagusian? Bezero zei jardunaldiak. Urtero bezala, ba, jardunaldiak antolatzen ditugu, badakizu, eta urten, ba, 18an hemen egongo gara, musika eskolan, eta 19an mentxe bertan, justo-justo, ba, urretako eskolan. Benor ekarriko duzu hitz egiteko? Fitxaje de los seguros, bai, ez Fernando Trujillo dator, ba, gaia da proiektuen bidezko metodologia, bale? Baina bera, bere txaldia dauka oso titulo, zera, Lucia, un poquito lucea, mira, algo así como estrategias y prácticas vinculadas con el aprendizaje activo y las pedagogías emergentes, bai? Eta gero, taller express edo ingo dugu, apurbete proiektu baten prototipoa diseinatzeko, ez? Apurbet oinarriak ipinteko eta hori. Osa, bueno, teoria pixka bat eta gero praktikara eramateko pista, ez da? Fernando, nahizta, egun pertsona izan, Fernando kapasa da hori. Manejatzeko. Salero, txortzaitze. Emeretzian, ostegunean zer dago? Emeretzian, hemen, urretako eskolan, egingo dugu goiza, izango da 9:30-10:30. Orduan, betiko lesbe bai, daukagu franja bat edo esperientzietarako. Ba, gure, bueno, irakasleen esperientziak eta ezagutzeko. Orduan, egongo dira, hiru gela, aurrezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza. Eta gero, ba, zera, errekre ostean, ba, kafetxo eta hori emango dugu, hori be bai, pastak eta bakizu, ez? Ostalaritza eskolakoak, oso goxoa gainera, merezi du. Antolatu dugu eztabaida taldeak. Apurbet, guztiok izateko apurtxoet protagonista momentu batean, ba, bueno, zer, zelan ikusten dugu metodologia hau, ze alde onak, ze zailtasunak, ze baldintzak beharko genituzke hori martxan jartzeko, eta bueno, apurtxe bete guztion iritzia jasotzeko. Etorri nahi dutenak, osea, hau jakin da gero etorri nahi dutenak, zein behar dute? Apuntatu behar daia, ze ja amaitzen ari da epea, ba hori, asteazkenean izango da, ja lehenengo eguna, orduan ondino dago zabali, baina bueno, ba, apuntatu nahi bauzuen, bai, ba, apuntatzeko lehen bai lehen. Bai. Inorrez dadila gogoarekin gelditu, etorri dadila, Galdakoko Maximo Moreno Udal Musika Eskolara edo, ostegunean? Urretako eskolara, bai? Ba, eskerrik asko, Irene. Eskerrik asko zuri.